Zaixo, egunon emekazdeate, gaurkoan laugarren misioa. Lehenik eta behin gaurko misioarekin hasi baino lehen, nahiko nuke sintesi txiki bat egin unitate didaktiko honi buruz. Izan ere, bukarera iritsi gara, lau emaitzak ikusi behar genituen, lau emaitzak ikusi ditugunez, tira ba, ongi da sintesi laburtxo bat egitea, zer egin beharko duzuen esplikatu horretik. Horretarako, baliatuko dut hemen ikusten duzuen dokumentua. Beraz, zer ikusi dugu orokorrean? Ikusi duguna izan da, erakunde baten emaitza. Emaitza edo emaitza globala. Emaio zuen, edo zuen izena. Emaitza global horretan, hor ikusten duzuen bezala, beste lau azpi emaitza daude. Ingurumen emaitza, emaitza komertziala, finantza emaitza eta soziala. Ingurumen emaitzari dagokionez, gogoratu zaitezte otoi, edozein izan da emaitza. Emaitza bat ateratzeko behar ditugu erabili konparatzeko ezinbestekoak izango diren parametroak. Kasu honetan parametroiei indikatzaile izena eman diegu. Eta indikatzaile horiek ezberdinak dira, segun eta ze emaitza aztertzen dugun. Beraz, adibidez, oroitu ditzagun momentu batez, zeintzuk ziren ingurumen emaitzarentzat ezinbestekoak ziren indikatzaileak. Hor bagenuen ur kontsumo. Bagenuen ere, energian egiten genuen gastua. Kontsumoa. Energiaren elektrizitatearen kontsumoa kilovatio orduka. Hondakinen kudeaketa. Edo zein enpresak ekoizpen bat duenean, ekoizpen horretatik ondorioztatzen dira hondakin batzuk. Beraz, hondakin horiek nola hautatzen ditugu eta non botatzen ditugu. Klimaren inguruan sortzen ditugun eragin negatiboak, ea minimizatzen ote ditugun, edo posible baldin bada, ea klimari onura bat ekartzen diogun gure ekoizpena aurrera ateraz. Eta azkenik, ea lortzen ote dugun gure produktuek label berezi bat izatea, ingurumenarekin arduratsua den produktu bat ateratzea. Eko, frantsesez esaten dugun eko label hori. Gero baditugu indikatzaileak ere emaitza komertzialari dagokionez. Emaitza komertzialean, aztertzen duguna da, gure salmenta zifrak zenbat evoluzionatu duen. Zenbat komanda jaso ditugun. Zenbat kostatzen zaigun, salmentarako behar ditugun langile horiek. Zein den gure bezeroen artean dagoen satisfakzio tasa. Zein den gure bezeroen artean dagoen fidelitate tasa. Horretarazte dizuet, fidelitatea dela urte batetik bestera bezero izaten jarraitzen duenen kopurua. Eta azkenik zein den gure merkatu kuota. Hau da, gure sektore batean, gure sektoren barruan barkatu eta gure inguruan, gure sektoren dauden denen salmenta zifra kontutan hartzen baldin badugu, zein da gure enpresak osatzen duen zatia? Edo gure sektoren dauden bezero guztien artean, zenbat dira gure bezero? Hortzen merkatu kuota. Finantza emaitza. Finantza emaitzan aztertzen genituen etekin tasa, akziodunentzat, etekin ekonomikoa, hau da, inbertsio bat egiten genuenean lortu bar genuen etekina, finantza etekina, hau da, zenbat, zenolako etekina ateratzen diogun gure inbertsio horiei, zorpetze ratioa edo tasa, hau da, guk jarri ditugun, gure enpresan jarri dugun euro bakoitzeko, zenbat eskatu ditugu kanpoan, bankuei, hori zorpetze tasa. Dibidenduen zatia, hau da, irabazten dugunetik, zestati bideratzen dugun dibidendutara. Eta autofinantzaketa, hain zuzen ere, dibidendu gisa enpresatik ateratzen ez duguna, autofinantzaketa da. Gure enpresa barruan geratzen da, eta horrek izen bat du, eta hori da, erreserbak. Eta azkenik, performantza soziala, edo emaitza soziala. Hor, indikatzaileak dira, ea urte batetik bestera langileen kopurua handitu den. Ea batzuk kargoa utzi ote duten, beste batzuk kanporatuak izan ote diren. Utxe egite tasa, gure langileak egunero datoz lanera edo arrazoi ezberdinen gatik batzutan ez datoz. Ordain saria, zenbat eta nola pagatzen ditugu gure langileak? Eta noski, satisfakzio indizea. Gure langileak pozik ote daude gure enpresarentzat lan eginez? Tira, hau da,
oroar gai hau, gai honetan landu duguna. Beraz, hor ikusten duguna zer da, nola performantza bat hobetu nahi badugu, ez du zertan esan nahi, gainontzeko performantzak ere hobetzen ditugula. Adibidez, hori ikusiko dugu bi adibide hauekin. Demagun, gure komertzelei, hau da, gure salmenta atalean dauden langilei, prima bat ematen diegula, portzentaje bat ematen diegu, egindako salmenten arabera. Ze gertatzen da performantza sozialean, gora doa, motivazio dutelako. Motivazioa dutenez, segurazki, performantza komertziala handia izango da. Horrek esan nahi du, gure salmentak handituko direla. Salmentak handitzen baldin badira, finantza performantza ere handituko da. Hain zuzen ere, akziodunentzat diru gehiago izango dugulako. Baina, baliteke ere, performantza finantziero hori hain onaz izatea. Zergatik, guk prima bat ematen baldin badigu gure komertzialei, prima bat emateak esan nahi du, kostuak, langileen kostuak igotzen direla. Beraz, ikusten duzuen bezala, hasiera batean pentsatu dezakegu dana oso ondo joango dela, baino gertaliteke hain ondoz joitea. Beste adibide batekin ere ikusiko dugu. Imaginatu, erosten dugula, lehen gaiak erosten ditugula eta labelizatuak direla AB. Bai? Hau da, agrikultur biologik edo nekazaritza biologiko. Bo, pentsa dezakegu, gure ingurumen emaitza hobetzen dugula. Ze egiten dugun erosketa arduratsua da. Tira, pentsa dezakegu ere, gure performantza komertziala hobetuko dela. Gure bezeroek hobetu ikusiko gaituzela. Gure irudia hobetzen dugulako. Zerbait, kalitatezko zerbait eta ingurumenarekin arduratsua den zerbait saltzen diegulako. Eta pentsatzekoa da, hori lortzen baldin badugu, finantza performantza ere hobe izango dela. Horrek ekarriko dizkigulako salmenta gehiago. Baina tira, gauza egoera berean gaude, nik lehen gaiakoek erosten baldin baditut, badakit kostuak handiagoak izango direla. Halako, lehen gaiak normalean garestiagoak direlako. Beraz, kostu horiek handiak direnez, finantza performantza ez bada askoz ere handiagoak gertaliteke, ba, finantza performantzari dagokionez gure helburua ez lortzea. Hori izan da, hitz laburretan esan da, zer izan den unitate didaktiko honetan ikasi duguna. Tira, orain hori izan dugula, gatozen atiketara. Laugarren misio honentzat, eskatzen dizuet, hirugarren eta laugarren ariketak egitea. Hirugarren ariketan, kalkulatu behar dituzue, zeintzuk diren enpresen merkatukotak. Zuek lan egiten duzue enbalor enpresarentzat, eta badituzue datu guztiak, bai zuen enpresenak, baina baita ere konkurrente zuzenenak. Eta ematen dizkizuete ez bakarrik enortekoak, baizik eta eneken bi eta eneken batekoak ere. Hemen ikusten duzue taula. Aldiz, nik ja taula hori prestatu dizuet zuek bete beharko dira zuen dokumentu honetan. Hemen ikusten duzuen taula hirugarren ariketa ditu dudana, aurrekoan liburuan agertzen zen taula bera da. Eta kalkulatu beharko diazue, zeintzan eneken bin enpresa bakoitzak zuen enbalor, entrepise real, sarle tudor, horiek denek zuten merkatukota, eta horretarako klikatzen baldin bat duzue horren gainean agertuko zaizue iruzkin txiki bat, nola kalkulatzen den merkatukota. Merkatukotare eneken baten, eta merkatukotare ene urtean. Eraberean eskatzen dizuet evoluzioa kalkulatzeko. Nola evoluzionatu duten salmenta zifrek eneken batet ekitalditik eneken bira, eta enetik eneken batera. Eta horren formula hemen duzue. Hor klikatzen baldin baduzue, ikusiko duzue nola kalkulatzen den salmenta zifraren evoluzioa. Hemen azpian, eman barko dizkidazue guztirako datuak. Hau da, sektore osoarenak. Eta nahi baduzue jakin nola kalkulatu behar den guztira hori. Klikatzen baldin baduzue hemen, ikusten duzuen bezala, iruzkin bat agertzen da. Horrekin batera, ariketak eskatzen dizue, hirugarren puntuan zuen emaitzak analizatzeko. Analizatu behar duzue, enbalor enpresa, hori baita zuena, nola dagoen kokatuta merkatukotari dagokionez eta salmenta zifren evoluzioari dagokionez bere sektorea kontutan hartuta. Beraz, hemen utzi dizue tartetxo bat, idazteko analisi hori. Ez egin ezazue analisi
nahiko sakona, eta horretarako baliatu itzazue otoi, hor agertzen diren zifrak. Bigarren ariketa, beraz, kalkulatu beharko duzue, egin beharko dituzue komertzia, kalkulu komertzial oinarrizkoak. Kasu honetan lan egiten duzue Bo Concept enpresarentzat, webguneak egiten dituena interneten, beraz, espero dut zuek indartxo egongo zaretela ariketa honetan badakizuelako zertaz ari garen, eta arduradunak zarete komertzial mailan. Zuen nagusiak eskatu dizue, ba, tira, datu batzuk kalkulatu behar dituzuela. Beti ere, emaitza komertzialarekin lotuta. Hemen ikusten dituzuen galderak, erantzun beharko dituzue, beraz, hemendik irakurri otoi zer den eskatzen zaizuena, aldiz, hori betetzeko galdera horiek erantzuteko otoi, berriz ere bueltatu zaitezte kalkulu horrira. Eta hemen, emaizkidazu galdera horien erantzunak. Kalkuluak egiteko, balia ezazue, hemen geratzen zaizuen espazio hau. Beraz, kalkuluak egiteko toi erabiltzen dituzuen zenbakiak gorde, ez ezabatu. Bai? Nik ikus dezadan nola kalkulatu duzuen. Eta gero kalkula lortu duzuenean, hemen bete. Bai? Ba hori da egin barko duzuen lana. Horretan hasten dizuet, berez kalkulatu izan dudala, hiru orduko lan bat izango balitz bezala, aste azkenetik ostegunera. Beraz, jaso duzu bideo hau goizeko 8 aste azkenean, beraz egin beharko duzu edana ostegun gauerdirako. Bai? Beraz, eskerrik asko zuen arretarengatik eta zalantzak baldin badaude, beti ere hori terazten dizuet, bi bide dituzuela, WhatsAppa erabiltzea kudeak eta zientzak eta numeriko taldean, edo bestela, emailtxo bat bidaltzen diazue, ederrabildua.betxepare.eusera. Mi esker zuen arretarengatik eta kurai hon. Aio!